Lucía naiz eta albisteak kontatuko dizkizuet. COVID-19. Aste honetan emak bere gomendioa emango dio Janssen txertoari. Espainian 3 milioi immunitzaile daude. Espainian badaude 3,33 milioi pertsona immunitzaile COVID-19 txertoaren bi dosia jarrita. Gainera, 9 milioi pertsonek lehenengo dosia jarrita dute. Txertoaren kanpainak jarraitzen du 1,4 milioi dosi berri jaso dituzte eta hala ere kontagioak igotzen ari dira. Espainian 14 egunetan metatutako intzidentzia 213koa da Osasun Ministerioaren datuen arabera. Emak jakinaraziko du aste honetan Janssen txertoa gomendatzen duten. Johnson & Johnson esango du bere seguritatea zeren 6 trombo jaso ditu 6,8 milioi txertatuekin Estatu Batuetan. PCR azkarrak supermerkatuetan. Agortzen ari dira minutuetan COVID-19 autotest azkarrak. Alemaniako Aldi eta Lidletan saltzen direnak. Goizeko 7 baino lehenago jendea bere erosketako ordekin itxoiten zegoen PCR-ak erosteko. Minutuetan amaitu ziren eta gainera aldik pertsona bakoitzeko 5 test soilik okeraz zegoen. Froga hauek etxean medikuak ikusi gabe egin daitezke. Txertoaren erritmoa. Koronavirusaren erritmoa bizkortu da Euskadin. 1.000 dosia jarriko dira 7 egunetan. 24,6 lehenengo dosia jarrita dute. Eta 8,9 immunizatua dago. 90.000 Pfizer, 12.300 eta 95 Moderna, 3.619 AstraZeneca eta 354 Janssen dosi jarriko dituzte. Kaixo, ni Aner naiz eta kirolak aurkeztuko ditut. Errealak Erregearen Kopa irabazi du. 2021ko Erregearen Kopa apirilak 17an hasi da. Gipuzkoako kirolak, Gipuzkoako eskola kirolak urrean hasi dira. Alejandro Gomezek Azpeitia froga bat prestatu du. Japoniar batek irabazi du golf torneo bat. Torneoa da Masters. Bidasoa Irunek bisita bat egingo dio lider bati. Saul Kriboto piragüista Espainiako banderaduna izango da. Esportak gero eta gertuago daude kirol olimpikoak izateko, gazteak erakartzeko. Esportak dira bideojoko lehiaketak. Esporteko talde batek Valorant bideojokoa berriro hartu nahi dute. Esporteko jokalari batek 3.000 euro soldata du. Kaixo, ni Mikel naiz eta eguraldia egingo du. Donostian aste honetako eguraldia honako izango da. Tenperaturak astelehenean 12 graduko izango da. Asteartean eta asteazkenean 18 graduko izango dira hemendik. Ostegunean eta igandean 16 graduko hemendik. Eta ostiralean eta larunbatean 13 gradu hemen. Hezetasuna. Astelehenean 73 izango da. Asteartean 58 izango da. Asteazkenean 56 izango da. Ostegunean eta ostiralean
€149 izango da. Eta larunbatean €153 izango da. Igandean €157 izango da. Astelehenean, asteartean, asteazkenean eta ostegunean 10 km/ordu izango da. Ostiralean, larunbatean eta igandean 16 km izango da. Kaixo, ni Alain naiz eta asmakizunak egingo ditut. Gona luzea du, mihia motza, urrutik entzuten da. Haren kantu hotza. Zer da? Kanpaia. Zer dago itsasoaren eta hondartzaren artean? Itsasortza. Niri emandako ostikoei esker egiten dizute horiek jokaldi ederrak. Baloia. Zuri-zuri eta biribil iluntasuna aritzen dabil. Zer da? Ilargia. Mendian berde, sakoan beltza, zutan gorri. Zer da? Ikatza. Kobazulo hori beti dago ezea. Ezi zuriz inguratuta. Han bizi da erentzugea. Zer da? Ahoa. Puntarik gabe ez dut kolorerik. Punta aterata margotuko dut nik. Zer da? Margoa. Kaixo, ni Aitana naiz eta txistak kontatuko dizkizuet. Pepitok etxeko lanak entregatu ditu eta irakasleak esaten dio. Aurkezpena falta da. Barkatu, jaun-andreok zuekin etxeko lanak. Ene maitasuna, aldatu aldezakezu gaurra, ez nuen espero inoiz eskatuko zenidala. Uste duzu berarengatik pesela bat emango digutela? Ama, esan txiste bat. Alaba ez, hobeto lagundu garbitzen, bai? Ze txiste hona oso ona zara. 9 zein da larrialdia? Nire emaztea sukatatzen ari zen eta erori egin da. Zein da larrialdia? Noiz kentzen dut arroza ez itxasteko? Satanasen tatuajea oso ondo geratu zaizu. Ama, nire neska laguna da. Zer emango didazu ni urtebetetzeagatik? Ikusten duzu auto hori? Bai, kolore bereko irabiagailua. Zertan egiten duzu lan? Ni rockeroa naiz. Abesten duzu edo gitarra jotzen duzu talde batean? Ez, ni arrokak ebiltzen ditut eta saltzen ditut. Kaixo, ni Rockeroa naiz eta bizkotxo txikiaren errezeta aurkeztuko dizuet. Lehenengo, bi arrantza puzkatzen ditugu edalontzean. Gero, bi koilara da, nazten dugu. Gero, bi koilara da, esnea botatzen dugu. Eta koilara bat, olioa. Koilara da azukrea botatzen ditugu. Bi koilara da irina. Bi koilara da kakao. Nubena. Horrela egiten gera asko, grumoak ez geratzeko. Bueltak eman eta gero, 3 minutu sartzen dugu mikroondasean. Eta orain ateratzen dugu.
Eta gure bizkotxoa eginda daukagu. Kontu zergatik erre gaitezke.